Goizero ilusio berri bat etortzen da. Etxea esnatzen den une zehatza da. Zure etxea berpizten hasten denean. Hemen, Debabarreneko bihotzean, lana ez da soilik alegina eta zeregina. Bizitza ulertzeko modua da, materialak ideia, eta ideiak errealitate bihurtzeko modua. Momentu paregabeen lekuko izango diren txokoak diseinatzen ditugu, konektatzeko, partekatzeko, eta zu ondo sentiarazteko pentsatutako espazioak, funtsezkoa eguneroko bihurtzen duten lekuak, momentu horiek bizitzeko espazioak sortzen ditugu. Muebles de Cocina Virginia Pascualen, ondo egindako gauzekiko gustua dugu oinarri, lehengaia errespetatzen dugu, eta gure proiektu bakoitzari behar duen arreta ematen diogu. Komunitate honen parte izatea zarro. Diseinu bakoitzarekin, espazioa zaratago eraikitzen saiatzen gara. Zure konfiantza lortu nahi dugu. Zurekin esertzen gara etorkizunak imaginatzera. Eta gero, fabrikatu egiten ditugu. Neurrira, eskuz, behar bezala. Izan ere, materialetatik haratago, teknikatik haratago, pertsonak daude. Gure lanaren bidez, zure etxea leku berezi bihurtzen lagundu nahi dugu. Irauteko egina, bizitzeko eraikia. Muebles de Cocina Virginia Pascual. Kalitatea, konfiantza, hurbiltasuna, sukaldeak.